Lehendakari jauna, batzarkideak, agurterdi. Mediterraneoa, itsasoan azken urte luzetan ematen ari den egoera latz eta tamalgarria, milaka pertsona itorik eta elkartasuna humanitarioari traba jasangaitzak ipiniz, eskatzen du hitz zurietatik harat joatea, eta benetako irtenbideak martxan jartzea. Pertsona migratzaileak eta refuxiatuak merkantzia huts gisa erabiltzea, Europako estatuen arteko kromo banaketa lotsagarria erakutsiz, humanitatearen kontrako krimena izateren zantzuak hartzen ditu. Pertsonaren duintasuna itsasoaren sakonean itotzen utzita. Derrigorrezkoa da erabaki eraginkorrak hartzea. Instituzio bakoitzak bere eskumenak eta eragina erabili behar ditu halako krisi humanitario lazgarria amaitu dadin. Eta hartu beharreko erabakietatik momentu honetan bi ardatz ikusten ditugu berehalakoak hartzekoak. Lehenengoa, elkartasun eta salbamendu ekintzak oztopatu baino, erabateko laguntza behar dute, izan instituzionalak, izan bezalako elkartek bideratuak. Elkartasunez, pertsonen salbamenduan dabiltzan eragileak ez zigortzea ezinbestekoa da, aitzitik, euren langintzan behar duten laguntza guztia bideratu beharra dago. Eta bi, errefuxiatuak aldatzen moneta gisa erabili beharrean, pertsona humano gisa hartu behar dira. Euren egoera lazgarria, arintzeko behar besteko baliabideak jarriz. Nora nahi joan daitezen bermeak, eman eta bizitzen gelditzen diren herrialdetan euren eskubide guztiak bermatu beharra dago, bertako biztanleekin parekatuz. Ez dugu ahaztu behar, egoera hau ez dela kasualitate batetik eratorri eta ez usteko desgrazia baten ondoren agertu. Halako krisi humanitarioak eta ez dute zer berririk izango, jakina. Oinarri sakonak dituzte eta denboran errepikatzen dira. Honetaz, Euskal Herrian badakigu zerbait. 1927 urtean, maiatza eta ekaina bitarte, Habana itsasontziak milaka haur eraman zituen erbestera. Gure herrian bizi zen tragediatik eta gerratik aldendu nahian. Ezagunak dira orduko irudiak, gogoratuko itxuzen, noski, aurrak amai heldutan egarrez, gurasuak aitonamonak negar batean bapore agurtzen, etorkizun ilun eta ezagunerantz bialtzen zituzten aurroien gainean. Frantzian, Erresuma Batuan, Belgikan, Sobiet Batasunean batez ere, sakabanatu gerak ziren euskal aurrak. Batzuk, gerramaitu eta seituan itzuli ziren diktadurapean bizitzera, eta beste batzuk urtetan jarraitu zuten exilioan. Europan bizitako garai haietan zenbat aur ez ote ziren desagertu, aspaldiko kontuak, omen dira hauek, ezta? Baina aur galduena isilpeko tragedia bat da, tragedia orokor honetan. 2015ean, Siriako gerratik iez, Europarantzi irtendako 270.000 aurretatik, 26.000 bakarrik heldu ziren Europara. Eta horietatik 10.000 desagertua daude. 10.000, goratu. Ez da txantxa. Eta hau etzen 19. edo 20. mendetan gertatu. Urrutiko lurraldez ezagun batean, alako historia bat ezaz. Hau, 21. mendeko Europan gertatu da. 5.000 aur desagertu ziren Italian, 1.000 Suezian, eta horrela, kontatu. Izutzeko moduko datua da, ezta? Eta horien aurrean olio ipurdia baino, bihotzea sutan jartzen da, edo jarri beharko nuke. 2018. urtean, 107.182 pertsona saiatu ziren Europan sartzen. Horien artetik 2.133 hildakoak kalkulatzen dira. 2017an berriz, 105.000 sartu ziren. 2.700 hildako eta desagertuekin. Mundu osoan, 70 milioi pertsonatik gora daude refuxiatuak. Datuak benetan lazgarriak eta urtez urte etengabeko jarioan jarraitzen dutenak. Eta jari horrek Europar jendartea zipristintzen du. Europako estatuen soluzio ordea, arazoaren oinarritara joatea baino, zipristin horiek nola ekidin edo garbitu izaten da. Onartu gabe, estatua beratsak direla euren politika ekonomiko eta militarrekin krisi humanitaria hauen iturburu.
Gerratik ihes egiten dute Mediterraneo zarkatzen saiatzen diren pertsonak. Garai batean Euskal Herritik gerratik ihes egiten genuen bezala. Eta edo pobreziatik ihes garai batean eta orain gaur egun ere jende asko pobreziatik ihes egiten duna Euskal Herritikan. Sartzea debekatu dute ordea euren herrialdeetan gerrak elikatzen dituzten estatuetan. Espainiako erresuman esaterako 2007 urtean 900 milioitik gora euroko balorea izan zituzten armagintza esportazioak. Handik 10 urtera, 2017an, 4.000 milioitik gora ziren esportazio militarrak. Eta hain zuzen, gerrak eta gatazka armatuak dira munduan errefuxiatu eta pertsonen desplazamentu gehienak erakiten dituztenak. Errefuxiatuen auziarekin amaitu nahi badugu, gastu militarrekin eta gerrekin amaitzea ezinbestekoa da. Beraz, ezin dugu krisi humanitario honekin urrikaldu industria militarrak eta gerra ekonomia odoltsu bat mantentzen diren bitartean. Errefuxiatuak pertsonak direla aldarrikatzea Fernandoren egia dirudien arren, badirudi maiz ahaztu egiten zaiela estatua beretzen agintariei. Izan ere, pertsonak merkantzia bezala tratatzen diren jendarte neoliberal hauetan, gerra desplazatuak eta errefuxiatuak eta oro har, pertsona migratzaileak ekonomia eskutu eta ilun baten azken katebegiak dira. Estadistika bihurtzen dituzte, 11 arrazon sortzaile gure bizimodu eroso eta eredugarria hankaz gora jartzera datozen lurrean kondenatuak diren norazteko mamuak. Errefuxiatuak pertsonak direla onartuz gero, gu bezalakoak, ez beste mundukoak. Orduan, ezinbestez onartu behar zaizkile gutako donori onartzen zaizkigun eskubideak. Alegia, bizitza duin baterako eskubidea. Eskubide guztiak, pertsona guztientzat, ezin du lelo hutsa izan. Behan zer egin bitartean, egoera ideal honi utopikoagian lortu bitartean, alegia beste mundu bat lortzea eta ekonomia militarra batez ere ez izatea nolabaiteko ardatz gure ekonomian, errepikatuta. Zer egin alegia egoera hori lortu bitartean? Elkartasuna. Elkartasuna, pertsona guztiak berdinak garela eta guztiok elkarri lagundu behar diogula esan nahi du. Horregatik, baiezkoa eman diogu gaur aurkeztu den ebazken proposamenari. Jakina, ez da guk aurkeztuko genukeena, ez da hitzez hitz guz sinatuko genukeena, baina EH Bildun akordietara heltzeko ahaleginak egiten ditugu. Gutxieneko oinarriak bilatu behintzat, pertsonen bizimodua hobetzearen alde. Horregatik, Elkarrekin Podemos eta Euskadiko Alderdi Sozialista Euskadiko Ezkerrarekin gutxieneko akordiora heldu gara, errefuxiatuen egoera hobetze aldera. Eta Mediterraneoan pertsonan salbamenduan aritzen direnekin elkartasuna adierazteko. Lastima, MJ elkartu ez izana, eta lastima zintzoki pentsatzen baitugu eurek ere arazo larri honen aurrean sentsibileak direla, eta egoera hobetzaren aldeko aleginak egiten dituztela. Beraz ez dugu lertzen zergatik ez dira akordio elkartu. Ez nukean amaitu nahi, nire hitz hauek, EH Bilduren ezkerrona agertu gabe Mediterraneoan, olatu guztien gainetik eta lagino guztien azpitik biziak salbatzeko aleginetan ari diren itsasontzietako pertsonei. Pasaiako portutik irten ezinik dabilen Aitamariko lagunei bereziki. Eta noski baitare errefuxiatuak laguntzen askotan legearen mugetan eta batzutan legetik kanpo ere, zoritxarrez, aritzen diren hainbat eta hainbat lagun. Euren lana humanitatearen aldeko aldarria da. Eta, amaitzeko, Euskal Sorginen ezaera zar batek dioen bezala, bagaitun, ez gaitun, 10.000 baino gehiago gaitun. Eskerrik asko.